Irailaren 10 egun garrantzitsua izango da Joseba Azkaraterendako, baina ez Azkaraterendako bakarrik, baita Antxentxika triatloi taldeko lagunendako ere. Josebak tetraplegia du eta Zumaian lehenengo egingo du halako tetraplegia maila duen lagun batek triatloi bat. Gaur, Zubiko aratorri gara, entrenamendu saioa daukalako hain zuzen ere, igeriketa saioa egin behar du eta guk bertatik bertara jarraituko dugu saio hori. Joseba, irailaren 10 lehenengo triatloia Zumaian, eurixea indau, lehenengo herrikrosak zenituenetik, Torreauzon goguan badauk eta euretako lehenengotako bat, ondoren Antxintxika krosabe etorri izan, aurten gero duatloiak, aurten Reinosan irabazle, bide bat egin dozu, baina esango neuke bide horretan badala hitzordu importante bat datorren zapatuen eukiko duzuna Zumaixan, ezta? Amets bat gauzatzia ekarriko dauena. Bai, ez? Osea, azkenean erronka baten puntia, ez? Osea, beste erronka batera jau gara azkenean, jau naiz, eta triatloi hori burutu ahal izateko intentua egingo, nik uste dute lortuko tela, sufriuta baina lortukula. Baina bai, ibilbidea, zuk esan duzu moan, ez da izan samurra, hasieran janbaiketik hasi izana, gero azkenean atletismoko zilan eta gero guretan. Guretan izan da azkenengoa, poliki eta luze, Ainoakin lagunduta eta igari izan berriro ikasin behar izan du. Eta posible ikusten gehen, buru gorraga eta bai, Zumaixan nengoa. Eta imaginatzen dut, lehenago igeri bai, terapiaren parte izan zeikien, baina lasterketa batera joateko igeri eitxera pasatzia beste kontu bat izango da. Bai, azkenean, duatroia zikuan da. Orduan, zikuan gehiago gutxi egiten duzu, hobeto okerrago egiten duzu. Azkenean bizikletan eta atletismoko zilan. Baina ura ja beste... Beste elementua da, ezta? Beste erronka bai, hau da. Arnazketa desberdina da, posizioa desberdina da, horekia manteni biozu guretan. Orduan, gure mouko lezio badakunak, tetraplegia bat edakunak bastante eskaketan dago. Eta gutxi gora bera, zuk esan duzuna, hola da. Hau da, ez da berdina errehabilitazio parte izatea igeriketako arlua, edo entrenamentu batik, entrenamentu bat ja ordu bete igual segido igariken ibiltia, edo seri batzuk itea, hau da, eskaketutzu esfortzu bat, esfortzu horrek ez dako zerikusirik hasierako errehabilitazio horrekin. Horekia mantenio, orduan, bi mundu ezberdin dira. Baina ura gehixen kostaxetena da oso desberdina darako. Ordubeteko lanak badituzu oin, Zubikoako igerilekuan, zertzuk egiten dituzu olakotan serieak, edo zelan oinarritzen duzu entrenamentu saio bat? Entrenamentu normalean gutxi gora bera, azte naiz hotzien zelan oianean horekia pitima gehiago kostatexat mantenitia, orduan Ainoak lagunketan dozt buruan apoio eta eskuak, behak puskat eutzitzen doz pitimat. Horren ostian ja ni azte naiz beroketan, ordulaen bat edo ni bakarrik ibiltzen naiz, ferula batzukin eskuan. Eskuak bestela itxitea aukiten du, zabaldut auki ahal izateko jartzen dut ferula batzuk. Eta horrekin ordula orden baten ostian edo, gero azte naiz ni pila bat fuerti hau. Eta gero segun eguna, segunen entrenamentua, serie batzukin, edo mantenio resistentzia denpora luzitxu hauan, edo... Ez dutzugu denpora gehiago kenduko. Goazen igerilekura, poliki dana martxan jartzera, eta, gehu ikustera eta zeu lanera, Joseba. Ados, goazen. Triatloietan ibiltzen den jentiak askotan nabarmentzen dau, kirol jarduera horretan ibiltzeko zenbat trasto bierdien. Bizikletia, igeritxeko erropa guztiak, korrika itxekuak, hau da, lasterketa batera joaten denak sekulako motxila txarra eruaten dau. Zeuen kasuan hori biderkatu egingo da. Bai, biderkatu eta gaina askoatik ez dakit bat bi edo hiru. Hau da, nik triatloia ahal izateko, biadot igeri iteko, materiala ferula horrek, adibidez eskua zabalketako, bizikletan janbaika, itxasora sartzeko hipokampa, hau da, beste zilat uretara sartu ahal izateko, uretatik urten ahal izateko, atletismoko zilia, eta horre supostu egin duen gaztu danak, Antxintxikari esker, kudeatu eta gestionau ahal izan geke, parte hartu neke horretik, eta jendiari bebai proba hau arazi nahi baldin badabe
material hori ikustea eta abertzela konportatzen dian, baina bai. Osea, bakarkako kirola da triatloia, baina zeure kasuan talde lanabe badau, ez? Azken baten horre gauza guzti horreik aurrera eruan alizateko, ero batera eta bestera biltzeko talde baten babesa eukiko zu. Bai, talde lana da importantena, ni naiz ezebez. Ni talde, inguruko barik, hau da, niri lagundu izan doztain danak, Ainoa, Aitor, nera Arrebia, Nielka, jende pila bat orduan, Xabi, eta beste jende pila bat, azkenean familia txiki bat emagoan ga, eta txintxika bea, orokorrean. Bai, beste bezileke. Norberak itzen dituen aurrera pausuak, kiro lorpenak, bai diez norberandako postasun, baina talde hori onduan eukitza, eitzen doztun aurrera pauso bakoitzak, edo bakoitzaren aurrian, jente asko sentiruko da arro. Bai, ez dakit, azkenean erronka danondako, orduan guai dau. Guai dau niretako, guai dau inguruan dauzen handako, eta azkenean danon gauza da, osea, bai. Joseba, ibilizarete galdezka, Espainiako Triatloi Federazioan baitxa, mundu mailan lehenengo triatletia izango zara tetraplegia batekin, lasterketa baten parte hartuko dauena. Oker espaldi manabil hori holaxe da. Bai, justo, desgaitasun handixenakin behintze bai. Hau da, guk gure jakintzasun danakin ondiok lehenengo atxintxika triatloi egokitua sortu gebenetik, dana barrixa da, eta galdezka bai ez, jendiak badakonak esperientzia dakon jendiari galdetu alizateko. Eta hola, ikusi geben, nik paseone benian proebia, ni nintzala gaur egun mundu mailan desgaitasun geixen o handixena dakon pertsonia triatloi bat iken saiaketan. Egixe da duatloiatan eta junto naizela beste batekin, Lopezekin, tetraplegia dun beste ekide bat, baina triatloia ez da huin, eta ez dut uste indabenik ondiok inork. Inbaldin badau, ez dakit, baina bai izango nintzen mundu mailako tetraplegia dun bat saiatuko nintzen aiken. Eta Josebaren atzetik etorri daiteziela beste asko, ez da? Ez, hombre, etorteko hau da, azkenean, hau erronka hau da, ez da niretako bakarrik, hau da, ikusteko bai jendiak, bai gurpildun olkixen dauen jendiak, mundu danak, posible dela, ez? Laguntasunakin eta esfortzuakin, nahiz eta tetraplegia batuki, inalizatia. Egongo da jendia igual ezingo dagoena, igual ezin jalako, ez? Baina beti, ezin bali da triatloi batin, igual uretan ibilaldi bat, edo atletismoko zian saiatu, probau, hau da, beti kirolar lotik tira ikia pitintxo bat, eta gure kasuan triatloia eredutzat hartuta, hiru modali horreiteko bat bentzat probau alizatia, porque alda. Eta oker espaldi menabil, lasterketan berronketako bat hori izango da, ez da? Piskat, gorputzaren temperaturia regulatzeko gorputzak berak zailtasunak eukitzen ditu eta hori gertutik zaindu behar esaten duzue. Bai, nik nire lesiñoatik badakot ez bakarrik kirol esfortzua, ez bakarrik kantzazioa, baizik eta beste erronka batzuk iruan biotenak eta kontutan hartu biotenak eta bat da temperaturia. Temperaturia ni bilibina izan ikentan, zatik ez dut termorregulatzen nik lesiñoatik, ez dut izardiketan edo ez behintzat gorputzeko temperaturia bajau alizateko mogoan. Orduan, itxasuan abienean, itxasoko temperaturia hartzen fango naiz, bizikletan abienean, bustin biako ez da ize, bestela igo xaten, eta kontutan hartu beharreko gauzak. Hori eta beste batzuk, hau da, karpa jarri bidu itxasotik urten ostian, nik sondau alizateko, zatik bestela igual dikreflexia bat ineke, eta komplikazioa batzuk, baina, da posible da. Posible da, eta zapatuan erakutziko duzu hori, ez da? Bai, saiatuko aldik eta ondo eriten. Bai, lehen ez zauen hainbeste lusaketan, bezua, eta oin geixau lusaketan dau. Bai, jiruak askoz begoet eitzen ditu ez dauko arazoik. Eta ematen dau sentsazioa, zabaltzen dagoela geixau eta gainera urkantidade handixau mobiluten dagoela. Ikusi, hasieran itzen ginen nian hasi ginen seriak eta lantzen, serietan zeitze zauen, 40, 41,
hasi ginela gero geisten, 35, 36, ostras, azkenengo seriak inditzu 39 segundutara. Ainhoa, imaginatzen dut entrenatzaile moduan bai erronka politxa izango dela, Josebarekin lan egitxia, ezta? Bai, erronka politxa da, ilusio askoko erronka, urte oso bagoiaz, aurtengo Zumaiako triatloia prestatzen, eta bai, politxa, eta bueno, ez da izango erreza, sufrituta bukatuko, baina bukatuko. Gu hasi ginen, poliki-poliki, inungo objektibo handirik ipini barik, lehenengo gurakin kontaktuan, ni ibili nintzen lehenengoko saioetan asko ibili nintzen berakin, uretan, isa ordu bete osua berakin pasatzen hauen uretan, eta bueno, poliki-poliki, jungara pixkat teknika hobetzen, berabe lasaitzen hasi da uretan, eta bueno, eta poliki-poliki lortu duguna da, isa ordu beteko saioa berak bakarrik eitia uretan. Zumaiako lasterketia erronka izango da Josebaren dako, zalantza barik, baina baita antxintxikakoen dako, ez da? Bada neurri baten, talde egokitua sortu izanaren lan horren emaitza edo fruitua. Bai, azkenean da froga bat erabiliko una, helburu moduan, urteko helburu moduan Joseba eta Alfonen dako, baina horrek azkenean islatzen da bena da, eroaten duen prozesu, rekuperazioko prozesu horrek, emaitzak non emoten dituen, ez? Gurtxo bat ikusteko, noraino aldu lehken pertsonia, kirola inez, osasunien zelako eragina daukan erakusteko, eta gero gainera, sensibilizazio aldetik, beste batzu be ikusi dezaten, noraino posible dan kirola itxia, nahiz da, muga fisiko batzuk euki. Kuadrilla politxa batuko zarete oker espaldi manabi. Bai, intxada montatzeko asmuakin gabiz, bazkide, lagun eta laguntzaile oinarte laguntzen ibili den artean, laizter eukiko zue horren berri, eta gure asmoa da aldan eta jende gehixean eruatia Zumaixera, lehenengo aldiz munduan Joseba daukan desgaitxasun batekin triatoia itxen daben pertsona batek nola itxen daben triatoi bat ikusteko aukeria ongo da, eta izango aito bat mundu mailan lehenengo aldiz. Orduan, ni uste merezi da dela bai ikustia eta baitxa animoak eta bai Josebak eta bai Alfonek eurondako lehenengo aldiz izango triatoi bat itxen otxoena, sentitzia proiektu honen atzeti dagoen jente danen berotasuna.